Nik orain esango banu egoera hau dela ikusita. Kito, fronten politika amaitu da. Ados altzen deke, Carmelo? Begira, nik uste dut fronte politika ez dela egokia. Baina bai aurrera begiratzen duen politika. Nik uste urte hasiera benetan salabartatzua eta komplikatu izan dugula. Baina azkenean lortu dugu, nik uste baiezkotasun puntu bat, eta parafraseatuko nuke poema famatu bat, euskal poema famatu bat, eta esango nuke indarra atera dugula ukaziotik baietza sortzeko. Nik uste hori izan dela formula, ukaziotik baietza sortu eta aurrera egin. Da hori ez da fronteak egitea, hori da etorkizunari begira eta baikortasunez begiratzea, nire ustez. Zer iritzi duzu besteok, Markel? Nik esango nuke, batipat horrelako urratsak ematen direla beharra dagoenean, eta horretarako presio bat dagoenean, edo egoera nahazten denean. Nik uste dut, bazkeneko aste hauetan hori gertatu dela gure herrian, batipat epaitegien eta Espainiako gobernuaren eraginez, horregon da, bake prozesua edo gure herrian abiatzeko aukera, eta nik uste dut, zantzu nabarmena dauden bake prozesu bati oztopoa jartzen, ibili direla. Orduan, hori nik uste dut gizartea ikusi duela, nabarmen, gehienga, nik inguruan ikuste dituan guztiak aipatzen dute, eta horrek ja erabaki eta urrats kritiko batzuk eman dituenean, ba etorri da herri erreakzioa. Nik uste dut, batipat hori izan dela jokua, eta gero baita ere biztan da, oraingoz zorionez, nik esango nuke zorionez, klase politikotik egon dela ekarpen positibo bat. Alegia, askotan esaten zaio, klase politikoari gizartaren atzetik dabilela, eta kasu honetan ikustetu urratxe importantea eman duela klase politikoa. Beste uste iritzi duzu, Luis Aramburu, Galder, nahi duzuena, hartu hitza. Nik ez dut uste larun bateko manifestazioak fronten politika berri baten hasiera izango denik. Pentsatzen dute EAJ-ak pasan larun batean bertigoa sentitu zuela, eta ez zitzaion beste zeo zer egiteko sortu edo bildurekin batera joateko baizik. Orduan, uste dut ez dela izango luzerako gauza bat, bakarrik momentu puntual horretarako hori pentsatzen dut eta hori da gustatuko litzaidakena. Aurrerantzean, beraz ez dut uste fronte politika bat egingo dutenik alderdia bertxaleek. Eta gainera, pentsatzen dut EAJ-ak gobernu jaularitzan dagoenez, Urkullu lehendakariak izango duela, ez dakit, seriotasuna eta jakingo duela beste alderdiekin, alderdi sozialistarekin eta alderdi popularrekin akordioak lortu beharko dituela gai hauetan. Gorka, egoera hauko junturala da, fronte politika hori badago, arriskue badago, ez dago, inoiz baino gertuago daude denak. Nik uste dut aldaketa garaian gauzela, eta aldaketa ez da atzokoa, baizik eta biolentziarekin bukatzea erabaki zuenetik gauza asko aldatu dira herri honetan. Nik uste dut gizarte baian izugarrizko aldaketak gertatu direla azken bi urte hauetan. Eta aldaketa horiek nik uste dut plano politikora trasladatzen ari direla. Orain arte, diskurtso politikoak nik uste dut iraganeko diskurtsoak izan direla. Eta herri mailan eta gizarte mailan dagoen aldaketa horiek segurazki baita ere arlo politikora etorriko dira. Eta nik uste dut zapatuan edo manifestazioan ikusi dugun horrelako gauza berriak ikusiko ditugula hemendik aurrera bestela arlo politikoa eta arlo soziala gero eta urrunago egongo da. Posible ote da hori, Luis? Nik uste dut, bera, Carmelo hasiera leteren berso sonatu bat aipatuaz izarren hautsa. Non eta bohema hori da inzuzen abertzaleen linajea den kanta. Hor esaten da, etorriko dira besteak, adazka gazteak sortuko dira, eta guzti hori. Nik egia esan, ez zait iruditzen hain epikoa, eta ez ere hain bestekoak, igan diren mugida horiek, azken egunetakoak. Iruditzen zaizkit, urbaso bateko zerak, ekaitzatxoak. Uste dunik gauzak ez dira bere honetik atea, zorionez, eta uste du gehiago dela, zera, abertzaleen arteko jokoa. Nik uste dut hor gauzak ari dila gertatzen, eta urduritasuna nabari dut nik jeltzaleen aldetik, nolabait ere deskolokatzeko zera arriskuan egon dira, ezker abertzaleak egin duen tirazoarekin, azken hilabeteetan, eta errenuntzion bezala arkitu beharrean sartu da tropelean,
Eta bueno, atera da gaizki, atera da beraiek esan dute gu sartu ginen hor, baina atzera egin dute, esan dute bueno, ez digute respetatu esandako hitza eta bar da bar. Bueno, ni uste luzeko kontua dela hortaz mintzatze. Baina nik uste dut abertzale arteko jokoan gaudela. Hala da, Jone. Abertzaleak bakarrik daude beldurtuta? Nire ustez ez. Nire ustez urtarrilako manifa edo manifestazioa zoritxarrez urtetan zehar etxeratekoak edo zenideak antolatu izan behar dugula azaltzeko gizarteari zelako bizi baldintzan daude gure zenideak eta gu geu ere. Eta nik uste du beste eguneko erantzuna izan da azken finean euskal gizarte gehiengoa nahi zuela eta edo nahi duena konponbiderako bidea hasi eta konponbidearen bidean presoen afera konpondu behar da. Tardoan nik uste dut beste egunean deialdia egin zutenak bai alderdi politiko, bai sindikatuen aldetik, ba, azken finean dire gehiengoa, gizarte honetan gehiengoa eskatzen duena. Lehen abiziko galderon irantzuteko, Ricardo eta Fabian faltazarete, zuen txanda. Bai, ni gorka izan duen bezala, nik uste dut bai, aste honetan behintzat ikusi ditugula aintzinako diskurtso batzuk, ez da? Ni gogoratzen dut Aznar gobernuan zegoenean berak eta bere barne ministrariak erabiltzen zituela horrelako egoerak eta horrelako atxiloketak eta manifestaldiak bere arazoak pixka baztertzeko. Eta uste dut aste honetan hori gertatu izan dela. Nire ustez manifestaldiarekin onartu izan balitz ez zen inolako arazorik egongo. Manifestaldia izango zen urtero bezala, eta ez ginateke orain horretaz hitz egiten egongo, ezta? Baina bai, ikusi dudana da, EAJ-ak izan da mugitu dana. Bai, agian derrigortuta, bai, bere abertzaleen artean jokua, dagoen jokuan, pixka bat bere goera edukitzeko, baina bai, EAJ mugitu dela, ezta honetan. Fabian? Bueno, galdera izan baldin bada hori konfrontazio politikorik dagoen ala ez. Izan da konfrontazio politiko bat, hain zuzen ere, gure herri honetan bereziki indarkeria berriro ere sartzen denean jokuan, ez. Hau da, ikusten ari gara, batez ere etaren amaiera izan denetik, halako lasaitasun baretze prozesu handi bat, erraztu dituena, hain zuzen ere, alderdi politikoen urmilketak, adosteak eta barrak. Alderdi politiko guztienak. Eta hori oso posgarria, baikorra, eta nire ustez aurrera begirakoa guztiz beharrezkoa eta balekoa dena. Baina, gure herri honetan badaukagu oraindik ere konponduta, eta hor manifestazioan konponbidea aipatzen zen, zeinek ez zuen baietza emango manifestazio horren leloari, ez da? Konponbidea, baina konponbidea ezin dugu oraindik ere adostu, ezin dugu inondik ere guztiz indartu, sendotu, indarkeriaren kontuan ados jartzen ez garelako, oraindik ere. Eta errekonozimendu benetako, zintzoa eta humanoa egiten ez dugulako zer nolako indarkeria historia izan dugun. Eta hori agertzen den bakoitzean konfrontazioa dator.